18 urtetik beherako aurre eta gazteen giza eskubideak, aurraren eskubideen konbentzioa izeneko nazioarteko tratatuan jasota daude. Garen bezalakoak izanik, errespetua zor zaigu. Maitatu eta orientatuko gaituen familia bat izateko eskubidea daukagu. Osasuntsu bizitzeko eta medikuen zaintza izateko eskubidea daukagu. Hobeak izateko eta elkar bizitzen ikasteko heziak izateko eskubidea daukagu. Denbora, kideak eta jostatzeko lekuak izateko eskubidea daukagu. Baztertuak ez izateko eskubidea daukagu. Gure sentimenduak naiz, gure gorputza ez mintzeko eskubidea daukagu. Informazio egokia jasotzeko, beste aurrekin egoteko, parte hartzeko eta gure iritzia kontuan hartua izateko eskubidea daukagu. Duintasunez bizitzeko eta garatzeko, gure gurasoek nahikoa bitarteko izatea gure eskubidea da. Gizarte baketsuan eta indarkeriari gabekoan bizitzeko eskubidea daukagu. Erabakiak hartzerakoan, gure interesa kontuan izateko eskubidea daukagu. Munduko aurren garapenean nazioek parte har dezaten eskatzeko eskubidea daukagu. Tratatu hau, Nazio Batuen Batzar Orokorrak onartu zuen 1989ko azaroaren 20an.